Orain bai, arratsaldeon, zer modu zaudete? Eskerrik asko etortzeagatik, beti plazerra da liburu baten bueltan, Koldo Mitxelenara bueltatzea. Gainera gaurko arratsaldea berezia izango da, liburu berezi bat daukagulako eskuartean. Eskerrak eman nahi dizkiot ere pantaila horren atzean daudenei, eskerrik asko ere horregoteagatik, zuen berotasuna sentitzen dugu. Eta ezer baino lehen, noski, gure gonbidatua, agurtu nahi dut, Iratxe Etxebarria, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, oso ondo. Ongi etorri Donostira. Eskerrik asko. Zer moduz zaude? Oso ondo, bai. Iratxe Etxebarriak gaur aurkeztu behar dugun liburua idatzi du. Eta badakizue, liburu bat aurkezterakoan beti autorea aurkezten dugu, ez? Bere biografia egiten dugu, baina ez dut horrela biografiarik botako bestetan bezala ze Iratxe zu liburu honekin bastante biluztu zara, beraz, uste dut liburu aurkezten ere zure burua ezagutuko dugula, beraz, Euskalduna zara, hortik hasiko gara? Bai, Vale? derrigorrean. Venga. Euskalduna izate horrek zer ematen dizu zure burua definitzeko? Euskalduna izateak ematen dit, eta eman dit beti identidadea, sorionez eta oso gustoko dudalako asko bidaiatzeko aukera izan dut, eta Euskaldun bezala aurkezteak eman dit berezitasun hori. Hori kanpora begira eta orkesterako orduan. Etxera begira edo ona Euskal Herrira begira, gaur orain ikasi dut, Euskaldun izatea bebai dela izatea pertsona oso serioa, oso arduratsua, eta hori izan da beste gauza batzuen artean, ni gaixotzera eraman nauena. Euskaldun langile fina. Halakoa, zarazu. Nintzen, esan nahi dut nintzen. Bai, nintzen oso euskalduna, oso langilea eta oso konprometitua beti egiten nuen lanarekin. Eta gero egia da berezkoa daukadalanik, egiten dudan guztia pasioz egiten dut. Liburuan ere esaten duzu eta hala izan behar du gure lanak ez gaitu definitzen, beraz, ez dut esango kazetaria izan zarela edo zarela, baizik eta kazetari bezala lan egin duzula. Beraz, Euskaldun langile fina izan da eta kazetaritzan nolakoa izan da zure bizitza? Nolakoa izan zara hor? Kazetari bezala? Bai. Oso zoriontzua. Eukidotelako zorioneko izena zelako, eukidotelako kazetaritza ikasi eta kazetari bezala jarduteko aukera, gainera eukidot aukera egiteko Euskal Herri mailako komunikabide batzuetan, eta eukidot aukera egiteko Euskal Herrian bertan, zein Euskal Herritik kanpo, mundu guztiko kazetariekin eta mundu guztiko medioetako profesionalekin. Eta Hemen liburuan kontatzea dituzu, ez? Abentura eta historio batzuk kazetari bezala, behintzat jendea konturatzeko nolakoa zen zure bizitzaz, esan duzu alde batetik bestera bidaiatzen, baina baita ere gustatzen zitzaizun lan bat egiten, baina nolakoa zen, presarekin bizi zinen edo nolakoa zen? Beti presaz eta beti dana zan importantea. Niretzat dana zan importantea. Gero entzulentzat edo ikuslentzat ez, baina niretzat dana zan importantea. Eta, hor, liburuan kontatzen dut, batez be, Bruselan korresponsal izan nintzen urteak eta Madrilen aurretik. Izan zirelako urte batzuk, nik benetan sentitzen dudana, bizi izan nituela lehenengo mailako kazetaritza bat egiten. Eta zelakoa ziren, ziren beti pasaportea karteran, maleta etxeko ate ondoan, eta hegazkin bat hartzea zen garaia erreetan, gaur egunean Donostira etortzeko autobuse hartzea bezala. Hori izan batetik, gero lo asko hoteletan, jende denpora guztien, jende ezagunarekin, jende asko ezagutzen. Hori izan
alde glamurosoa, hori ez, aireportuetan, erosketak egin, hori izan, Varsovian afaldu, Bruselan gozaldu, eta holako gauzak. Hori izan glamurosoa. Eta hor beste aldea, orduen ez nuen ikusten horrela, baina orain ikusten dut. Beste aldean dago, bakarri pasatzen dituzun ordu guzti horreik, askotan gizonezkoak dira zure inguruen dauzenak danak, ez bakarrik kazetariak, dire bai, ez dakit, politikoak, ekonomilariak, bestelakoak, eta hor badau, leku bet apurtxu bet ez dana oso erosoa bez. Zorionez, nik, kanpoan egon nintzen urte horreitan, eukin hauen hemen harreman bat, eta nengon orduan oso harreman horretan. Baina, egie da, nik ezagutu nire inguruan, jentea, hoteletako minibarra ustu duena, eta, harreman toksikoetan nahaztu dana bakarrik ez egotearren. Eta orduen, bi alde horrek euki dauz. Egie da, niretzako horrik urteak izan zirela amez bat betetzea. Zen nik txikiten gure nauen atzerritarra izan. Nire amez bat zen atzerritarra izatea. Kontuen auki beha da, ni baserri baten, hasi ez, baina nire baserri girotin atorrela, herri oso txiki batetik, eta niretzako ja Bilbora joatea zen, apurbet atzerrira joatea. Orduen, nik nahi nauen urten, eta atzerrira joan. Orduen, kasetari bezala jardun, eta atzerrian jardutea, hori zen zanitzako amez bat bizitea. Eta orduen ez nuen ikusten alde ilun edo oso atzegina ez dan hori. Zan, normala, nire bizitza holan zan. Normala zen baita ere langile fina izan da, oporretan edo jaiegunetan lanean ibiltzea ere, edo lanari lotuta egotea. Nik uste dut kasetaria dana beti dela kasetaria, orduen ez dago larun batik edo iganderik. Egunkariak kontsumitzen dituzu, irakurtzen dozu, gaiak begiratzen dituzu, eta horrez dago jaiegunik. Eta nik hori pasinoz bizi nauen, tokatu zitzaizkidan bebai urte batzuk, exigentzia handia eskatzen zutenak, baina ez nauen ikusi inoiz jaiegunetan edo oporretan lanean ari nintzela ez nuen horrela bizi orduan. Baina egia da gauza oso ohiko bat zala. Ametsa betetzen ari zinen, nolabait, beraz, hori ezenun ikusten, baina derrepentean eta krak egin nuen, esaten duzu liburuan. Zer gertatu zen? Hori izan zen urte batzuk beranduago, gero ardura postuak eta hartu nituen, Euskal Herrira bueltan, eta krak egin nuen, egun baten. Oporrak hartu nituen, oporretan gindua zen, eta Kadizera, eta bidean, nik konturatzen nintzen, nire burua ez joalan ninen kontoki berean. Eta geratu ginen Meridako antzerki jaialdian, egun pare bat pasetan, eta, esan hemen, Kadizera heldu orduko, etorriko da bere tokira burua, ez? Baina heldu nintzen eta ez. Eta gero bueltan, Kadiztik, 15 egunean ezinezkoa zana, esan normala, eta Kadiztik bueltan, konturatu nintzen, ez egola bueltarik, esala buelta bat. Ja, sakon sartutan engola putzuan, edo tunel baltzean. Hor orduan bai hasten da beste bidai bat, nolabait esateko ez, nor nahi zen, zer nahi dudan, nola bizi nahi dudan. Hausnarketa bide bat, zer pasatzen zaizu momentu horretan zure burutik putzuan zaudela konturatzen zara, edo zerbait ulertzen duzu momentuan, gero hau ailegatzen da hori? Hor momentuen, medikoak ematen dite, esaten dietxean geratu behar dudala, lo egin behar dudala, eta hori dana. Eta orduan hasten konturatzen, zerbait gertatzen dela. Eta, niretzako hor inflexio puntu bat hau, asko kostatu zitzaidan psikiatra eta psikologo bat aurkitzea. Uztailean izan zan hori, abuztua beba zan, eta aparte,
psikiatrek eta psikologok ematen zidaten epe luzerako zita. Bueno, eta inflexio puntu da psikiatrenera lehenengoko noanean. Eta hor, jarri nintzen ateet, bueno, joan nintzen denboraz, porque ez nuen lanik egiten, hor denbora neukan danerako, eta jarri nintzen ateetan, eta hasi nintzen negarrez, uste ez nauela, azkenengoko 5 urteetan ez nuela inbeste negar egin. Eta hasi nintzen negar baten, eta ez dena baina, nik dan eukita, ez? Zer gaitik hau, ez? Daukate inguru bat sanoa, osasuntzue, arazo bakoa, esaten da nik, baina nola ekarri dut nire burua onaino. Ez? Hori izin zen inflexio puntue. Eta hor konturatzen naz, bueno, ja esaten zindidanean, psikiatrak botikak hartu behar ditu dela, izin zen, bueno, eskatu nion denbora lehenengo zen itxi egun batzu, porque hau asimilatu egin behar dut. Eta hor hasi nintzen, botikak hartzen, eta hor nik esaten dut, hasi zala negu, beltz, ilun eta hotza. Eta botikak izan ziren, beroki bat negu horreri aurre egin ahal izateko. Ze momentutan entzuten duzu lehendabiziko aldiz burnout kontzeptua? Bazenekien aurretik zer zen edo? Ez, burnouten inguruan hitz egiten dit lehenengokoz nire lagun batek. Bai. Eta, bueno, geunden izketan apur bat niri gertatokoaren inguruan, nik enuen asko hitz egiten horren inguruan, porque nekien nik neuk ere nola azaldu. Baina horren inguruan izketan ari ginen, eta berak egiten du laneko osasunaren inguruan enpresa baten lan, eta esan zidan, hori bakizu zer dan, zuri gertatu zaizuna, eta, bueno, eta esaten zidan, hori gertatzen zaie, lana pasioz bizi duten profesionalei. Oso ohikoa da medikuetan, suhiltzaileetan, eta holan hasi zen. Eta horra hasi nintzen ikasten, irakurtzen, eta konturatzen, bai. Bueno, ni banekien laneko estresaren ondorioz gaixotu nintzela. Baina burnouta zer zan, ez, porque nik ez dut entzun inoz nire inguruen olako ezer. Lanak gaixotzeaz bai entzun dut, eta etxean entzun dut hori. Baina burnoutaren inguruan ez nekien ezer. Garrantzitsua da jakitea burnout edo lanagatik erreta dauden langileen sindrome hau, hemen esaten duzu mentzela, ez hemen depresio edo antsietatetzat diagnostikatzen dute medikuek, eta beraz ez da lanari lotutako gaixotasuntzat onartua izan oraindik. Hori da. Munduko osasun erakundeak onartuta dauka, baina niri medikuek ez zidan diagnostiko hori emon. Nire diagnostikoa izan zen, psikiatrarena izan zen ansiedadea, eta psikologoak esan zidan, bizitzea ahaztu zaizu. Horrik diagnostiko biek profesionalak eukin eusenik. Burnoutarena ez da egon, diagnostikorik. Eta informazio horrekin, Iratxe, zer egiten duzu? Bueno, hori nabil nire kasua azaltzen, azaltzeko, lanak gaixotu egiten gaituela, edo posible dela, lanagaitik gaixotzea, bai izan. Eta nabil azaldu guran, beste gaixotasun batzuetatik bezala, buruko gaixotasunetik ere sendatu daitekeela. Eta niri gertatu zaidan moduen, beste batzuei ere gertatuko zaiela. Egie da, norberak, nobere aldetik, jarri egin behar duela. Ez? Esan dizut, niretzako botikak izan ziren tunel hori zeharkatzeko berokia. Eta psikologarekin egindako lana edo psikoterapia hori izan da, psikologa jarri dan mapa bat bidean aurrera egiteko, baina bidean aurrera norberak egin behar du. Eta, bueno, hori izan da. Eta hori da nik orain azaldu nahi dudana, eta horretan nabil coach emozional bezala. Bakoitzak jarri behar duenaz ari garela, pilulak, idazketak, irakurketak, bidaiak. Horiek izan dira zure osagaiak negu horri aurre egiteko, ez bakarrik pilulak, beste motivazio batzuk ere izan dituzu edo beste pilula batzuk ere badirenak, ez? Musika, irakurketak, konta eguzu pixkatxo bat ze... Bueno, pilularik importantena da ingurua. Bai. Eta nik inguruen eukidot, lasaitasun handia.
Eta hori izan da babesa, ez diate ezer magikorik eman, baina lasaitasuna, porque ni askotan oso urduri egoten izanaz. Gero, musikak, badaki lagun baten bitarte zelako garrantzia daukan gure emozioetan, baina hori bizi izan donik lehenengo personan. Eta ikusi dut dela, arimarentzako botikarik onena musika dela. Eta gero, nire formula edo nik erabili dudana izan da, irakurtzea, idaztea eta ibiltzea, oinez ibiltzea. Irakurtzea hasiera-hasieratik egin nuen. Salako modu bakarra nire burmuina gauza baten enfokatuta egoteko. Badakit jende askok buruko gaixotasunak dituenak ez daukala gaitasun hori, nik adibidez telebista edo pelikula bat etxean ikusteko zailtasunak ditut ez nazelako gai enfokatzeko. Baina irakurtzen, liburuetan oso errez konzentratzen naiz. Orduen, irakurri dut asko, idatzi dut pilo bat, tartean liburu hau, baina liburu hau esan idatzi dut terapia bezala. Hau da, bizkarreko mina daukasunean, kontatzen diozul, lagunei, bai, ezin dut etzanda egon, edo ezin dut eserita egon, edo hobeto nago zutik banabil, baina buruko gaixotasunen inguruan, ez dakit zer. Osa, hemen dekot korapi, ez dakit zer, zelan azaldu hori. Orduen nik idazten hauen, nik azaltzeko nire burueri, ez dakit nori, nik idazten hauenan zer sentitzen nuen. Gaur flojo, gaur ez dakit zer, gaur badekot indarra, ez? Hori idazten hauen, da gero osnarketa batzuk, porque, ni soratu inintzen, soratu, ez? Eta esaten hauen, ez que soratutea ez da psikiatrikoan lotute egotea, ez? Hau soratutea da, ni oin soratuten hau. Eta, bueno, horren inguruen, ez da, segaitik estigma horrei, segaitik tabu horreik, eta hori dana. Eta gero, oinez asko ibilinaz. Porque ni nahiko nagienaz oinez ibiltzeko, bueno, kirola egiteko oroar. Baina, ikasi dut, bueno, irakurketa horreitan ikasi dut neurozientzien inguruen asko eta kirolak gure burmuinerazko dauzkan abantaila guztien inguruan. Eta hortik aparte, oinez ateratzen nintzen bakoitzean, konturatzen nintzen, hor zeuden korapilo danak askatzen hasten zirela. Eta orduen, soka hori, korapiloz beteta egoan soka hori, ikusten hauen, gerota nasaiago. Eta hori, eta negu ilun horren osteko edo tunel horren osteko han udebarrie gerota urbilau eta loretzu hau eta argi hau. Eta horrek eman dit, oinez ibiltzak eman dit indar handia, indar asko bai. Idazten ari zinen bitartean komentatu duzue zure hausnarketak egiteko, batzuk komentatuko ditugu spoiler handirik egin gabe, ze liburua irakurri behar duzue, baina adibidez, familiako emakumeak, zure familiari begira ere egin duzu hausnarketa, eta hau beste emakumei gertatutako zerbait ere bada, igual euskaldunak zirelako edo zergatik ikusi duzu hori iratxe. Bueno, gure etxean esan dut, ni baserrien inguruen hasikoa naz, baserritarrekaz hasikoa, eta nire amak eta bere amak, nire amona Emilik, lanaren gaixotasuna izan dute, eta guk etxean entzun dugu gure amona lanak hil zuela. Eta bada gauza bat, nik ikusi nauen konturatu nintzenean nire gaixoa nondik etorren, konturatu nintzen eske hau, etxeti datorren gauze bata, ez? Linaje horretatik edo agea deko etxeak guk esaten dugu gure inguruen. Eta bai, eta ikusi nauen, hor dauela, familietan transmiti duten diren horrei gauzak, gure familien hori transmiti duzala. Aldi berean ere, liburuak eta zure hausnarketa guztiek ere, baina badaude kapitulu batzuk zehazki, genero ikuspegi batekin ere egiten direnak, ez zu emakumea zara eta zuk ikusi duzu, ez? Nola emakumeengan ze eragina duen honek, adibidez lo egitea aipatu duzu, eta egia da,
oraindik ere askotan esaten da ez, medikuntzan edo zientzia munduan emakumeen gorputza ez dela inbeste aztertu. Kasu horretan zuk zer aurkitu duzu, desberdintasunak ikusi dituzu, ezta? Bueno, oroar, danok behar dugu lo egitea, porque lo egiten dugunen ez gabiz denpora galtzen. Lo egiten gabizenean gure gorputza regeneretan dabil. Ez? Baina eske emakumeen kasuen, datu zientifikoak dauz erakusten dutenak, ze gaitz garatu daiteken lo faltarengatik, deskantzu faltarengatik. Alan dabe, lo asko egiten dauen pertsona batek, arepe estima eukiko dau, ez? Hau beti dau lo, ez? Edo lo inbea dau, ez? Beti lo, ez? Edo deitzen dizu norbaiteko izeko behatzitan da, oean zaude? Eta zer, igual baita, ez? Ez gaur behar dut, behatziak arte lo egotea, edo... Alperra izango bazina bezala. Gaixotu nintzenean, lagun batek esan zidan, lo asko egingo dozutanik. Nik lo ez. Nik lorik ez. Denbora aprobetxatu behar dut, ez? Nik lorik ez. Horretan ere oso hausnarketa zaila edo konplikatua da ere, zerri ematen diogu garrantzia, ez? Kotxe bat izatea, bidaiatzea, ez? Lehen aipatu duzun glamur hori, baina gero ere sakon begiratzen baduzu zure barrura, gauza garrantzitsuak, esatuzu, ez dute denborarik behar, ez? Edo desberdinak dira. Niri grazia egiten duzte, entzuten dutenean, ez, jendeak, paseoan joaten, egunero joaten naz ordu bete edo ordu berdi pasean da. Nik ez deko denborarik. Ez deko denborarik, zure burua zaintzeko, ondo. Edo, dana kanpora begire. Deitzen diozu lagun bat, etorriko zara, gaueko behatzitan egin berdezta ira. Bai, joango naz, galdetu pertsona horreri. Gaueko behatzitan, ez dakit, hartu atzeden ez dakit zer, irakurri liburu bat, egoteko lasai, ez? Horretako ez da denborarik, ez? Eta bizi gara korrika baten, eta hori txalotzen da. Korrika bizitzea, danera heltzea, ez? Edo kalean gaudenean, ez? Basoaz, ez, parrandan, ez? Basoaz ja, lasai, goizeti da. Etxea ez da, itxasontzi, lasai. Ez, no, agur. Deskantza guro, etxean guro, tegon apurbet, ez? Edo, larun bat eta etxetik atera gabe edo, etxe bueltan edo. Bai, eta, lasai guro, tegon, deskantzau, burueri bakea emon, ez? Korrika ibiltzea aipatu duzunez, zure baimenarekin, nik zure liburua irakurtzen, Carmen Martín Gaite idazlearen, baita ere, hausnarketa bat gogoratu nuen askotan irakurri behar dudana korrika ez bizitzeko, eta zure baimenarekin, zuek ere ezagutzeko, lerro batzuk irakurriko ditut, iratxez. Uste dut zure hausnarketarekin konektatzen duela. Gazteleraz da, ez dago itzulita, baina hala dio. Tal como está organizado el mundo en que vivimos, es evidente que todo a nuestro alrededor parece gritar al unísono pidiendo urgencia y que muchas cosas resulta materialmente imposible dejar de hacerlas deprisa. Se trata esencialmente de liberar nuestro pensamiento de la ofuscación que la prisa produce. Se puede dejar que la prisa invada nuestras piernas, nuestros brazos, que alcance a todos los miembros eficaces para servirla, pero en cambio, hay que poner a salvo nuestra mente, en cuyo terreno hace la prisa sus verdaderos y más lamentables estragos, ya que puede llegar a sustituir el pensamiento. Vísteme despacio, que voy deprisa, dice un refrán español, lo cual no quiere decir deja de vestirme, mándalo todo al diablo, porque al fin ya no llego a tiempo, sino todo lo contrario, vísteme con atención, sin ofuscarte, haciendo bien lo que haces, y no pienses en si vamos a llegar a tiempo o no. Zenbat denbora pasatu zuzuk, benetan, pentsatzen, hasieran esan duguna, ez? Nor nahi, zer nahi dut, nora joan nahi dut, horretan, eta zure buruarekin ere disfrutatzen. Gogoratu naz hori irakurtzen zabizela, psikologoa jarri zidan lehenengoetako ariketa bat, izan zidan. Okindegira zoazenean, hiladan zaudela, alegindu, zentzu guztietan fijatzen, hau da, usaimena, usaindu, ukitu zerbait, begiratu ogiaren
buruko mina egiten hauen, horri gauzak egiten. Hainbesteko atentzioa prestatzen, ezin hauen, porque ia nengon oso joan da. Eta hori da, porque egoten nintzenean hori, ogi erosiguran edo zen gauza egiten, pues nire burua zegoen, nire lantokian beste e-maila bialtzen eta testua prestatzen eta pentsatzen eta ez dakiz zer. Eta ogia azkar hartu eta beste leku batean. Karo, bai. Horrela egiten dugu, bai. Asko gustatu zait ere, Iratxe, zure liburuan kolektibotzat hartu nahi duzula hau, ez? Eta esan duzu orain egiten ari zaren lanarekin, ez da, kontatuta eta jendeak jakitea eta zu bezalako hausnarketa akaso egitea, baino baita ere ez, galdetzen zu, dena da gure edo langileon ardura eta erantzuna da ez. Ze zaila da batzutan, ez? Ez hartzea, zure gauza da, ez zaite zain estresatuta bizi, ez? Bueno, batez be pandemiaren ondoren ikusi da, ez? Zenbat lotu, osea, hainbeste urtean lortu ziren langileen eskubideak danak gainbera joan dira, orain pandemia eta gero, eta egon behar dozu lantokiko WhatsAppera maila lantokiko eki behar dozu mobilean, eta erantzun behar dozu, porque nahiz da zure lan horotatik kanpo egon, eta, bai, dire dinamika batzuk, lantokiek albidetu dituztenak, edo euren benefiziorako erabiltzen dituztenak, baina langileen oniritziarekin. Ez da enpresaren kontua bakarrik, gurea be bada. Eta gero askotan, edo nire kasuen, nik nirea kontaukot, nire implikazioa be, esan, ez dakit, niretzako lanak zeukan garrantzi bat, nire bizitzako beste arlo batzuk zeukatena. Eta orduan, eske lana da, ez? Larun bat baten eta mail bat erantzuten da, baina, zaude lanean, gaur larun bat, baina eske lana da. Ez? Orduan, lanak hartu zauen dimensio hori. Eta da gauza bat, kolektibo esaten dutenean, esan gure dutena da, askotan ez dala guk normaltzat ikusten dugula, hori larun batean laneko mailak erantzuten egotea, edo gaueko behatzitan urrengo goizerako ez dakizer prestatzen egotea, joan da orduan lanera zoazenan egin aldozunean. Ez? Orduen horregaitik dino kolektiboa dela. Guk be, ez duguleko alarmarik pizten, olako jarrerak ikusten dugu zenen gure inguruen. Askotan gaina badirudi, ondo hartzen dela, ez? Norbaiti galdetzen diozu zer moduz eta atope. Lan ez gainezka eta orduan ondo zaude, ez? Norbaitek esaten baizu, oso tranquil, oso lasai, badirudi hor, ja, segituan ikusten dugula, hau ez dago lanean, ez? Eske, nik esateot, nire amamata, ez? Eske horrik bizirauteko egiten zuten lan. Baserriko lana bizirauteko zan. Eske gure ez da bizirauteko, gurea konsumorako da. Hori da. Nik lan asko egiten dut, soldata hobea eukiteko eta gehiago kontsumitzeko, ez? Edo gehiago aurrezteko, bardinata, ez? Gauza bera da. Iratxe, negu ilun horretan idazten, ibili zinen, irakurtzen, hausnarketa hauek eta beste batzuk ere sortzen eta paperean jartzen. Ze momentutan erabakitzen duzu liburu bat egitea, hausnarketa guzti horiek edo idatzitako guzti hori antolatu eta liburu bat izatea? Bajan nahuela, baja luze doala, hobeto sentitzen nintzen, eta 2018an Euskal Telebistarako programa baten lanean urranditan lanean ari nintzela Jerusalemera joan nintzen. Eta geratu nintzen txunditu, eta nahi nagoen dana ikasiaren inguruan, eta han egon. Eta bajan nahuela, bidaia hori egin nuen. Eta eroan, nik beti iraten dodaz, liburu asko, porque da, behar dut, ez, liburua. Eta kuaderno bat eran nagoen, eta boligrafo bat, eta hasi nintzen idazten, baina hegazkinean montau, eta hasi nintzen idatzi. Karo, bakarri bideiatzen nuen bebai. Eta zan, liberazio bat moduen, eta pilo bat idatzi nagoen. Eta han, karo, denporazko pastan nagoen bakarrik, eta pasean, eta ez dakiz zer. Eta zan nagoen, eski hau nik kontau egin behar dut, eta hau,
oneri liburu forma igual emon aldotzet. Da, han hartu nauen erabaki. Ez nagoen, han ondino ziren hausnarketak eta holan, Eta handi bueltan, idea bat okurri duetan, esan nagoen hori. Zein da formula, ez? Zer mezu zaintza? Mezuak izan behar du zaintza, zaindu behar dugu, ez? Lehenengo bizi egin behar dugu, eta gero zaindu egin behar dugu, lehenengo geure burua. Eta esan, eta zaintza zer da? Eta irakurri nagoen. Gorputzari ematea deskantzua. Burueri bakea eta bihotzari biziposa. Eta esan, jazta. Eta hortik aurrera ja, idatzi eta hor jai, bueno, liburu ez, horrein hausen testuek. Porque gero ilustrazioak, papera aukeratu, imprenta lokalizatu, gero beste lan batzuk, baina idaztea holan izan zen. Ilustrazioak aipatu dituzu, kanpotik hasiko gara ikusela ilustrazioak badaudela. Zergatik erabaki zenun liburuak ilustrazioak izatea, eta ez bakarrik zure testuak, zure hitzak? Bueno, hitzak, zuk esan dozu moden, biluztu egitenaz, eta da oso gauze personal bat, eta gure nauen egin modu polit batean. Nitzak hori importantea zen. Eta, bueno, lagun bat daukat june, ilustratzailea dela, eta zen nintzen, egingo dugu, ilustratuko duzu liburu bat idazten badut, eta bera behapur bat badaki zer dan buruko gaixotasunak eta zer diren horre gauzak. Eta holan izan zen, eta horregaitik erabaki genduen, bueno, erabaki nauen ilustratea da zeo zer holan, ez daki polite egitea. Gure nauen zeo zer. Asko gustatu zait liburua koloretan antolatuta dago. Zakit, sekretu bat da edo kontatu dezakezu, bale? Bai. Liburuen lehenengo partea dire hausnarketa hutzak. Bai. Eta bigarrena da zaintza horretarako, bueno, nik jakiteko zelan atera hortik, irakurren ditun liburu horrek guztiak, eta orden da, kronika luze antzeko bat. Eta gero, berdea, azkena, da erraminta kutsa bat edo, botikin bet edo lan, ez dakit, niretzako badauz poema bi oso importanteak direnak, Itaka eta Muere lentamente, Madeirasena, eta, bueno, eta nik irakurri zen liburu guzti horrek, beste batzupe gure badauriak insertazari nahi zen, edo nondik atara duten, bueno, hor dauzelako, eta ez, hori da, holan da. Idazle batzuk aipatzen dituzu, ez, importanteak izan direla Bibian Gorniken liburuak, Arantxa Urreta Bizkai osute bai aipatzen duzula, baina Virginia Woolfek badu leku privilegiatu bat liburu honetan. Bai. Nik irakurri nituen Bibian Gornik, Joan Didion, Dana Itana, bueno, gustoko ditu dalako, baina bai esaten nagoelako eskalda bizi beste modu batera, ez? Eta kasualidades edo eskazetari etire honeitanak be. Bai. Eta Virginia Woolfegaz kasualidadea da, nire ama jaio zen egun berean jaiotakoa dela, beste urte baten, baina egun berean. Eta da, apur beto menaldi bet edo, bueno, kinu bet nire amari itea be, bai. Porque berak ezauen eukin aukerarik, nik egin duten guztia egiteko, eingo zauen seguruna oso gustora, baina ez dago eukin aukerarik. Eta berak, bai jarri zidan gelan ikasteko nire maila eta, ez? Eta, bueno, eta zer esango liguke orain Virginia Woolfek, ez? Una habitación propia, liburu hori, pues una habitación propia, gehienok daukagu orain, una habitación propia. Zer esan nahi du gaur egunean una habitación propia? No bere buru ezaintzeak, ez? Eta aurretik jartzea. Porque gazkinean, esaten digutenean, ez, zure urtebeteko semeari baino lehen, zure buruari jarri behar diozu, oxigeno maskara, esaten dugu, bale, ondo. Baina gero bizitzan, eske, ez? Gutxitan ikusten dugun lagun bateri kaso gehiago egiten diogu gure buruari baino. Orduen, bueno, hori izan da Virginia Woolfena. Negua amaitu da, ez, Iratxe, orain. Udaberrian zaude, udan nola zaude? Bueno, nago udaberrian, baina jarraitzen dut ikasten eta jarraitzen dut oso konstiente izaten, esaten duten guztia bete egin behar dut. Ze teoria oso ondo dakit, baina praktika oraindik kostatu egiten zait.
Eta honeik egunek nahiko soroak, oso politek, eta oso eskertuten hau liburuek eukidagoen hori hartzen guztiegaz, lankideak sentidu daz heldu nautela oso fuerte, eta oso soroa izinde, baina politera berean, baina izan behar dut hori konstiente eta goizero egin nire meditazioa, joan paseian egunero, hori zurrunbilua oso handie danean etxean lasai geratu, hori be egin behar dut nabil, jarraitzot entrenamendu horretan. Udebarrien hau, ude helduko da, baina udebarrien jarraitzen dut, heldunaz udebarri. Noski baiet. Iratxe eta zergatik izenburu hau, 7.300 miligramo escitalopram. Bueno, normalean, izenburua izaten da erabakitzeko azkeneko gauza, ez dakit zure kasuan lehendabizikoa izan bazen, baina zergatia galdetu behar dizut. Bueno, apurbete batzutan damututen hau, uste dute escitalopram asko resetetan da bizela azken aldien, bai. Baina, bueno, ez da publizidadea aiteko. Escitalopram da nik hartu duten botika, eta lehenengo konsultako lehenengo egunetik, nik psikiatrari beti esaten nion, noiz hasiko gara murrizten dozia. Eta hobeto ikusten euzu, eta gero, eta bikoiztu egiten zi, bueno. Eta nik, eta berri, eta behin irakurri nauen la neurociencia del cerebro, bueno, la neurociencia del cerebro es Nazaret Castellaноsen liburue. Bai, badu ez dizen bat. El espejo del cerebro, irakurri nauen, eta esan nauen, madre mia, zer da hau? Hau badaki nire psikiatrak? Eta, bueno, badez banik eron inentzen liburue. Eta eraman nion, eta esan nion, opari bat ekarri dizut. Eta egun horreitan bertan esan zidan, hasiko gara, gaur bai, hasiko gara, hobeto ikusten zaitut, hasiko gara, pizkanaka, dosia murrizten. Eta inauen kalkulo bat azkarra, eta ordura arte, 7.300 miligramo escitalopram hartu nituen. Gero hartu behar izan ditut, gehiago, porque ez nuen orduan utzi, baina hori da, horregaitik liburuan dauka izen hori. Heltzeko puntu batera, ez? Hori, nire salvamenduko neurrie hori izin zalako. Da berria gertu zegoela. Bai, hor ikusten hauen, badator. Iratxe, esan dugun bezala, solasaldi hau ez dugu bakarrik egin nahi, badakit Euskaldunak zaretela, ze ez zarete lehendabiziko lerroan eseri, eta igual ez dituzute galderarik egingo, baina aukera emango diego, bai? Bai. Komentari hori, galderarik, edo zuen esperientzia ere kontatu nahi badezute, badago mikrofono bat, eta gu zuek entzuteko pozik eta prest. Hementxe, oso ondo. Hortxe dator, bai, hor gure lankidea Gonzalo, eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon, mila esker Iratxe. Izan da niretzako, zure elkarrezketa, zure elkarrezketa irakurri eta nire burua ikusi. Era bat, osea, esan dezu arduratsua, langile, ezken nire zen arrazatu nian esan nion. Soy una persona asquerosamente responsable. Eta egia esan horrek eman dit, nik inferno bat pasa, bale? Eta horrek eman dit lekuntara. Baina egia da, pertsona horrek, Elisa horrek, de asquerosamente responsable baita ere, hortikan aterai. Nahit ezan, askotan gerituko nitzake, oean, eta iten nuen, ez galtxe inberdezu, kirola inberdezu, kirola pilo bat indet, bueno, lehena iten nuen, no? Eta dudan, hori, lanan niretzako nirakaslea naiz, eta nahi udarak luziak itezitzaizkidan. Eta zenarrak esatezian, harten late sindikal, que te van a echar echando leche. O sea, porque ni, ¿cómo que bilabete oporrak udaran? O sea, nik lanea juna idek, denetzako lana etzan lana, zan, baina ikasi dut, ikasi dut, bizin bat etela, que lana ez da lana, que beste gauza batzu dago bezala, inferno bat pasadet, baina, bueno. Nik oseat esango zut, askotan, nik kontatzen dodanean hau, emoten dau, egunero naukala nik adorea be, aurrera egiteko, ez? Oinez ibiltzen ateratzeko, irakurtzeko, idazteko, baina egun askotan, esnatzen nintzen, gozaltzen nuen, eta sofan ezatzen nintzen, eta ezin nuen ezer gehiago egin. Osea, ez da egunero izan tuneletik ateratzeko alegin bat. Osea, egon dire, egun asko, ezin dut. Pero bueno, esaten nuen, bueno, etorriko da beste egun bet,
Eta beste gauza bat kontu neuki behar dozuna da, botika utziko dozun eguna, porque hori da rock and roll. Bai. Baina hor konturatuko zara, zu bakarri zauzela, Porque botikak eusten du. Ez dut apologiarik egingo, eta nik ez dut hartzen ja botikarik, utzi diot botik hartzeari, baina botika barik urte eta piko pasata gero, botika hartzen urte eta piko pasata gero, botika barik ibiltzen ikastea oso gogorra da, eta hori da beste iluntasun bet liburuen ez dutena kontau, porque, bueno... Eskerrik asko. Besterik? Gertatu zaizu Iratxe, zure inguruan kontatzerakoan jendeak ere horrelako esperientziak pasa izana edo erraz ulertzea edo ez dakit zein izan den zure esperientzia orain, zabaltzen ari zarela edo gehiago? Nik ikusiot, nik etxean eta kontatu nuenean maraso barik, jazta, gaixori zaude eta esan dizun, ez dute jakin nola egin, baina ondo egin dute, porque nik bakea sentitu dut eta ez da besterik behar izan. Eta kontatu dutenan batzuk ez dakite nola erantzun eta zer esan. Beste batzuk desagertu egiten dira, porque hori ere gertatu zait. Ez dakit uste duten kontagiosoa dela edo zer, baina bueno, izango da ez diela beharrezkoak nire bizitzan metik aurrera. Eta beste batzuk normal, eta jarraitzen dute, eta bai. Baina egia da nik inguruen ez neukala olako kasurik niri gertatu zitzaidanean, eta bakoitzak egin du ahal izan duena uste dut. Azkeneko aukera, galderarik, komentariorik. Ez? Orain kamarak itzeliko ditugu, mikrofonoak ebai, eta noski aukera izango duzute Iratxerekin eta hitz egiteko, eta badakizute liburua ikusteko ere baduzuela, así que bota jozute begiradatxo bat. Iratxe, eskerrik asko, zuri bai emango izut azkeneko aukera, zuk zehoze esan nahi baduzu agurta aurretik. Nik hori behar izan da zela, droga guzti hori behar izan da dela, ikasteko, bizitza honetan importantena bizitzea dela, eta horretarako ezinbestekoa dela bere burua zaintzea. Eta ez dagoela beste formularik. Eta ez langile honena izan, ez guraso honena izan, ez importantena da bere buruegaz ondo egotea. Nik zure esaldi batekin agurtuko zaitut. Hemen liburuan esaten duzu, hitza ematen dizut, aurrerantzean aleginduko naizela bizitza dastatzen, izozki bat bailitzan. Bete zazu. Eskerrik asko, aleginduko naz. Iratxe Etxebarria. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko.